Euskal Herrian, Euskadin, ezkerreko aukera baten existentzia bera da zalantzan egon dena. Faktore asko eman dira, askotan oso gogorrak. Jakin badakigu, ez dela ibilbide erraza izan, zaila izan da ezkeran hitzarentzat eta zaila izan da iratzarriek irentzat. Eta baldakizue horrek, zailtasun horrek ze izen duen, koherentzia deitzen da. Koherentziagatik, guztia galduz, hemen gauden guztiok, bide propio bat egiten hasi ginen. Beraz, postekoa da koherentziaz, ilusioz, duintasunez beteriko bide honetan elkarrekin topo egin izana. Horregatik, lagunok zorionak den hori. Gaurko ekitaldiak noraino iristen ari garen erakusten digu. Helburu politikoa du aliantza honek zalantzarik gabe. Baina, badakigu ezberdinak garela, anitzak, askotarikoak, baina horrek ez gaitu urruntzen. Ezkerreko balioek batu gaituzte. Eta hori da zuzen koalizio honen esan nahi garrantzitsuena. Daukagun egoera sozioekonomiko honek ezkerreko politikak eskatzen dizkigu. Langileok, emakumeok, ekologistok, gazteok, erantzun bat behar dugu, babesgabezian gaude. Ez dago gu bezalakorik instituzioetan, baina hori bukatzear dago. Ezkerreko espazio bat Euskadin sortu delako. Ezker anitza iratzarri ekiren koalizioa dugu gurekin bat egiteko, jendearekin bat egiteko. Gizartean egonezina errotzen den bitartean, erakundetan immobilismoa eta lasaitasuna dira nagusi. Kontua da baietz, eurak gustora daudela, bakoitzak bere esparrua duela eta badakitela guk zeo zer egiten ez badugu denboran hor mantenduko direla. Baina jakin desatela, eta gaur hori esatera etorri gara, deserosotasuna badatorrela. Ezkerreko espazio berri bat aurkezten ari garela. Indartsu, gogotsu, ideia eta balioekin, Euskadi araldatzeko prest dagoena. Eta araldaketa hau hasten da maiatzaren 25ean, eta denon laguntzarekin jarraituko du epe luzera. Denon artean, denon laguntzarekin. Hori da gure proiektua.